Bueno, nahi, txiste bat baino gehiago egon die eta orduen benetan azkenien etzu ez edo etzatoz, txapelketan nauzire. Ba, ez nuen. Ez da txiste bat. Ez da txiste bat, gainera ja pasaute dau epie, gureko maneuke be. Eta ez nuen, baina nuen modu simple baten, ez da izan lan, esan oindala laburte esan abene nintzela joango, eta tartien ez da egon bez zalantzarako edo hori kolokan ipintzeko, erabaki hori kolokan ipintzeko motiborik. Are gehiago ustot denporiek aurrera inala nire guztiek edo injertu indiela. Eta ez da bez, eta izan esan, jarrera bat edo kontrakue edo... Bueno, gehiago da prozesu personal bat laro eta mairutik hasike, 2017 gehoz, orduan urtetxu batzu joan die. Eta bez, enue, ez teko tinungo... Zer di horrek guztiek, dinozu nien, inoz berbain juz, baina, bueno. Bai, bueno, guztiek, badakizugu hasi ginela txapelketetan oso gaztetxotatik, hasi eskola artekuek eta pasau duzen danak eta inkluso modu natural baten edo gure munduaz bat etorren gauza bat zen. Eta igual momentu baten, egoten da elementu bat ez dakizun ezein dan, karrak bat edo sortzen duena hor, aparte txapelketi bera dakarren tensiñu eta dana. Baina niri pasau jaten, ez dakit 2009 izen zen edo noz, batien punto absurdo bat ikusi natzula txapelketiri. Eta egiz esan, modu anekdotiko baten hori dator segurako dantza txapelketi telebistan ikusi nabenien, da zena baina hau zelan punto obleike. Bueno, hori beti jakin ju, ez? Ba ez, gauza bada jakite, baina da momentu baten zure parien topetie izpilu ez da. Han suerteti eta... Baina, bueno, hau anekdota bada, esan gorotan ez da halako gauza baten ondoriz ez. Eta uste dut lotute duela, bebai, zuran bizinua, zure inkeiteko goguaz eta horraz dan, horraz. Eta bai, esan gorotu enue, beste batzuk basuezi ez da? Batzu bai. Batzu basuezi. Eta ez tekot inungo, ez dut momentu baten bezalantzan ipini erabaki hori, eta ez dut zalantzan ipinen bez doi esenen, ez da izan esan. Horregonaz ni, oin arte orduen ni bajatzen az, eta beste batzuk jarraitzen dabi eta beste batzuk igoten die. Seguramente igotekuen arrazoiek errezebe die jakiten, jarraitzen da bienen arrazoiek die... Jarraitzen dozuen hon esan ezain, ez? Jarraitzen dozuen hon arrazoiek eta ambizinue die interesanti hobek. Zuriek, adibidez. Ja. Bueno, bertzue, segurako dantza txapelketa horren adibidetik arau, esango bertzu juzgaulik edo ez betian jakitetik arau. Niri adibidez personalak, batetik, ez dauela izkutau biherri esan bizino, txapelketa edo lehiakuek, baina ez lehia zentzun irabazi edo galdu, ez bueno, nik Euskal Herriko txapelketan ondo dakizu moduen, nire bileri bastante gora beratzu izen da, irregularra. Eta Euskal Herriko txapelketa baten guztoren alde handiz azkenengoen geratu nintzen. Eta gainera ez dakit kakotxartien, baina, bueno, uste dute beste aukera bat edo irabazi nabela edo emostela txapelketa horrek eban alakoek eta, bueno, horretan beste pausu bat emoteko aukeria ikusten dut, eta gero bestetik dau, ja bertzotan ingurotenan barruen, eta txapelketien legietan, ni beti esan dut txapelketien plaza mota badala, niretzako, bere ezaugarrizideko zena, bestiek beste jentie bertzolari bakotxak esateko ekonari eta bertzuen testu zehatzari eta ekarpen konkretuei adizen dauen plazie da, edo modu jakin baten adizen dauen igual, baina, bueno, hori. Eta gero, bueno, iruditzate momentue niri interesanti egiten zate. Eta gero honetaz berbainik luze, plazan bebai gaur egun ze gai erabiltzen dien, zer estien, ze estilo eta kontu horredanak.
Baina, bueno, iruditzen jate 83 aipatu zuzu, gu aspaldi hasi ginen, ezagutu dugu pare bat hamarkada gure herri hau eta bertzue modu baten ezagutu dugu zenak eta bizi izen dugu zenak, eta uste gauzak desente aldatu diela, bai bertzue ofizio moduen, bertzuen funtzinue ulertzeko moduek, eta gero, zer esanik ez, gure herri zen emondin aldaketa, baina gure herri zen eta mundue sekule baino presenti hau dauz eurutikoin, eta bueno, ziurtasunen sasoiek amaitu diela esaten da, baina aldi berien, esango neuke gure eguneroko gatazkak betiko dira, eta... Presentia. Bueno, eguneroko gatazkak betiko dira, da betiko moduen jente bat gaz gehiago lotzen zaitue, eta beste jente baten gandik urrundu, edo inkluso aurrez aurri pintzen zaitue. Eta alde horretatik, bueno, tentetan nagoen eta uste dut bertzotarako interesantean momentu bat dela. Eta noski, hau dana ezin leheken ez, ez dauen ezetan txapelketan bakarrik egin, eta ia por bat txapelketiena salto egiteko, plazan behiten dugu hori. Bueno, baina txapelketena salto egin aurretik lehen nintzen Bilbon bertzotan, Maialen zan tarteko, eta neukipiniteko puntu baten esaben aurten Bizkaitar batek irabaziko dela. Momentu baten neko ondo sentidu nintzen, da gero kontu bat nintzen nuela, eta miren behan egin. Bai, errepasetan hasi nazen, Bizkaitar goi esan. Bai, behitu, zintzotasunez erantzun gotzut. Azkenengo txapelketan niri inbiziari geratu bazaten, izen zen buruz-burukoen bertotan eikien inbidizi. Zuen jesauz, por zerto. Hori behin jegoko zu ordenka erretietako motiboa gehiago, ni paino. Eluzinio, politia izango da, eguneako jonante izango da, gero bizamona ja, ez dakit. Bueno, a ber, gaur maietzan sortzizia uste dut ez da, segundan behantxe momentuen ziget. Amaika. Amaika, bueno, astiro. Astiro. Bale, eta zuk esan dozu baik, ez da dana ez da la txapelketi eta zozelan plasi edo bizidun eguneroko, seguria azkenien jentiek sarriken badau masa bat jarraitzen gaituena edo bertzuen barri dekona, lau urteri behin edo... Baina esan dozu momentu interesanti dela, justu, bueno, zozelan esan da, gai gure, gai potoluek difuminetan da bizen momentu hau, ez da? Bertzotarako momentu... Nire interesanti hau eta nahi bitzen jate, usteot gure, bueno, baki guzeri buruz gabizen, gure gaia eta gure gaiak izen die. Baina iruditzen jate askotan bertsosaioetan bebai, eta zer esanik ez bertsolarizek bertsosaioetatik kanpo erundienien edo ez dienien eruen ekiz lekutara, erundiela bertzotan mezu batzuk botateko, ez? Bueno, pizkat funtzio kasi dekoratibo baterako. Nik neuk beti eta badakite zupe baietz, horrek mezu ope bardin date dien politikuek, dien sozialak edo dien arlo jakin bateko mezuek. Ustot gure funtzioen importantia dela hori bertzotik eikie, bertzuen logikatik. Mezu berbera mitin baten bota, lagun artien bota, spot baten bota, bertzotan bota, antzeslan baten bota, disiplina bakotxa baekoz bere eikeko moduek batetik, eta bestetik horre disiplinak eta nire eta badakit zure bebai, bertzu ulertzeko modue ez da entretenimentue bebai, jente entretenitzia oso funtzio loabli da, nire ustez, baina bueno, beste funtzio horretan be uste bertzotik eta bertzotan eikie dela gure zeregine, eta bier bada horreterako, honek sasoigo bak dio indala 15 urteko baino. Bier bada, esango dut, txarro gutxienez ez die, edo, ez? Eta, bueno, gai askok edo gai diferentiek, igual, oin lehen baino
ikusgarritasun handi zegoedekie, eta batez be, nik, lehen esan dagotik, bertzotan funtzio hori ikusten dut, eta, bueno, ez zu txapelketa da, lehengo baten, bertzozale ezagun batek, aspaldiko batek, ez eusten, bertzafari baten ikusi zintuela aspaldiko, garai bateko unai, esatozten. Ikusi zintuelako, esataben, berak, nien itzenan egon, ziniztotzet, humorien ondo, sakonien ondo, gogo eta politikuek eta gizarte mailako kontraesanak ataraten eta bar, ez da, bueno, hori da gure zer egin, ez dakit, bueno, zuzeuk, zer dinozun horri buruz, baina nahiz da, bueno, txapelketatik hasi garelako, ez txapelketara, baina honi jagokonez, plazan gehiagoten egiten du bertzotan, da horretan zabiz. Bai, nidekon irudipena da, aspaldizen, Pasteia teleko askotan, jendiek eskatzen debela barra iteko, Barra iteko, irudipena deko paso duzela urte batzuk barra iteko be, bai, ez da jakine. Baina, bueno, beti gondala horre honi kantau edo besterik kanteu edo ari, ez gure gaizeri bakarrik, Eta bapatien irudipena deko azken aldien asko dala hori, ez? Eta eninuk hainbestek eskatuko bakarrik izango baliz, jai kontestuetan edo afarizek edo beskarizek edo baina jaialdi deitzen formatu horretan bebai, zenba bide retorten dan jartzaile edo eta lasai gaur ez dau pixuzko gairik, Mori jolasa eta esan duzun, ben lapa. Onaino etorri gara, ez da gipa. Gauza bat da, armagabetzi gauzatu izena, aiete gertatu izena, edo ez da izan, eta beste bat da, gizarte honetan ez da konfliktorik edo ez da pastan, edo danok ez dakit, halako premine deko ondo pastako, ze pastan da. Hori da bat, eta bestie da, barri engainin ez dela posible. Bueno, hori, esango, metaketiek utzeiten deu, ez da, eta hau da ondo pastako dekun premine, oso txartu bizi gara, edo... Bueno, urte gogor eta luzietatik gato segurutik eta emoten dago jentia premine egola. Bueno, honeia, moleike ordu erdireko ez, honek moleike zazpiguneako konversazio, Baina, bueno, emoten dau jentia deskantzu bidabela, jentia sentitzen da nekatute, zauritute, errudun, eta ez da izan gauza gehiago. Bueno, bihar bada justu horreitik da, bebai, momentu on bat bertzotan egiteko, eta horre gauzak tratetako, justu ez dutulako eskatzen, ez da orduntxe, igual gatxau da gaizek ipintzen dien saio baten, baina, bueno, bertzo afarizetan adibidez, geure eskura hau dago, ez da? Beitu, hau interesanti da, ze badau beste kontu bat, beti esan jakune, ez, bertzola izoi, leherratute egotiena. Herri honetan leherratute esaten da nien baki guzeri buruz gabizen. Eta... Ez da leherru esartziri buruz. Ez, hori behizen lehike, baina ez da holan esate. Horrek espektro zabala behartzen da. Hori da. Arko parlamentari zube hobeto isladatzen dauk. Bai, izen lehike. Bai, baitu, puntu horretan be, hau, oso lotute dauen gai bat lez ikusten duenik. Jarraitzie kakotxartien gure gotzezu ditu gerri, gure gotzezu ditu latie, baina emoten. Bier bada oin askok eskatzen da bienien ezikutu hori. Ba, igual justu horrez horretik ikutu biko da, niri iruditzen jate askotan, esan jakule hori, beste batzueri Venezuela esateak egin moduen, ezta? Zugazten bazara sartzen, Banko Santanderri buruz urbaiten, edo ekizi buruz, Espainiako telebistetan eta Venezuela, ez? Edo, Kubari buruz erdin oso, eta. Kondena bai edo kondena ez? Bai, hori da. Bueno, nik uste dut hor, ni ja egizizan horraz gaiz horraz bastante kokotera nio nau. Ez da izango. Claro, hau batzutan espliketan ez da inerrez, azkenien eguneroko elikaduriek sortzen deuz eskema mental batzuk. Baina, claro, aniztasune, adibidez kultur munduen, kasu honetan bertso munduen, aniztasune interpretetie
kultur munduen, zuk izan duzun moden, arko parlamentarizuek edo partiduen eremuek ordezkatzen dauenaz, lotzie, aniztasune, iruditzea jate, negarregarri zeizetetik aparte, ez da izan esan, urritasun intelektual baten ondorizu, ez da? Zer, karo, hori da beste joku bat, hor, esango dut, hor badeuz hauteskundiek, hor badeuz alderdi politiko, hori da gauza bat. Eta beste gauza bat da, kultur jardunien gabixen jentie. Zaitxi dauen beste jente bat, zaitxik ez dauen, beti gainera preguntez gabixen hori. Ez dauena ez egotien arduradunek baginelez. Baina, bueno, hortik aparte, iruditzea jate, hori dela eskema bat, errepikatzen dena, gauz askotan, errepikatzen dena enpresa handien zeratan, batzordietan, eta baina ez dara kultur mundu pasetan. Zaitik ez dago eskumako jenteri kulturan, segurazko ez dago lago dirurik, adibidez. Ezta? Logiko iruditzea jate, edo badeuz batzuk eta diskriminaute sentitzen die. Bueno, ez dut esango ni zelan sentitzen nazen Iberdrolako fakturi eltzetan nien hilero, esango absurdo bada, eta ja nekagarri da halako gauzai erantzun biharra gainera gure ardura bat balitzelez. Eta aniztasune botuen edo partiduen arabera kontuten hartziaz. Nik uste dut gure mundu edala mundu bat bertzuena batez be, baina oro harra uste dut kultur mundu edala gurie behintzet inorreztatorre aberastera. Orduen, hemen dauena konbentzimentu bat azdeu, hori murriztu gure deuenak boto franja batera, erabate oker da bilela. Bueno, antzeko kontu da, antzeko iritzize, baina bestera batera esango nik, baina ni pentsan dut bertzo gero kulturara gai, baina bertzora joen da, gure kasuen bertzolaritze, beste edozein artista lez, edo izenbiko litzeken lez, eta ez beti, baina azkenien ikuspegi kritiko bat plazan botaten dauen, eta botz bat dekon, eta entzune dan artista bat. Eta gure kasuen, ibentzen dut, kontu honetan badauela beste ezaugarri oso importante bat, eta da, gauzela antolatute, bertzolarizok, bertzozalekin batera, rekonozimentu eta itzal sozial handiziaz, eta askotan kontu ez dela, gordin esan da, zuk zenbat errekotagarnetan katau zeinken eta errekotagarnetan zer kantetuzun, ez badase beste leku batzutan da itzal handizia badekienetan, Iberdrolari buruz zer esan zeinken. Por ejemplo, dala askotan egoten dan kezkie, zabizelako boterie ataketan, zalantzan ipintzen, edo kritiketan, edo dan alako, eta nik uste dute hori esanin bidala, ze bestela, bertzola izek lerratute dauzen teorizia horretan, iruditzate trampa desente iken diela, eta gero ja, esan duzun beste puntu horretara jota, nik bai pentsan dut, bertzo gintzie, interesantea berazgarri zau eta divertido izango litzekela egongo balitzekez inkluso alderdi moduen etiketa dute, PP-erainoko bertzola izek, SOE-kuek, PNV-ko asko, eta geuretzat lehenengo eta bain izango litzeke, divertidu, baina ezke herri hau izango litzeke segurutik, aberatzaue. Ja, baina beste herri bat izango litzeke, herri honetan ez da posible. Bai, bueno, esan gurot, eta eskerreko ekonomista eta enpresari iso gehiago balegoz, eta eskumako artista eta herri eragile gehiago balegoz, eta ez abertzale euskaldun gehiago balegoz, eta abertzale gehiago balegoz hizkuntza askoak izienak eta beste herri bat izango litzeke. Esan gurotena, dabilen ari ezin jakola hori leporatu. Baina batez behia eta kulturara jota, nik uste dut hone gauza danek adierazten da gela oso ondo herri honetan, kulturien funtzinue, zein dan aitortzeko eta mugatzeko dauen ikuspegize. Eta niretzat honen dan honen oso adierazgarrizia Donosti 2016 eta hori gestionetan adibidez, arko parlamentarizo oso ebili da aldez edo moldez. Eta azkenien, gauza asko izen da Donosti 2016, baina Donosti 2016 badeko ezagarri eta da mezu politiko eta sozial baten zerbitzure ipinkie kultur mundue
kultur mundueri onartu barik, mezu politiko eta sozialik eiki, ez da? Eta horrek erakusten dau, eta purra voltetan az lehen gora, eta behitu oinetortea eta burure adibidez Frankoren biloari gutun antzeslana, da lehen esaten abena bertzotik eiki eta esain beste bertzotan funtzio dekoratibuek edo servizialak, zentzu ideologiko baten, betetie. Hor, lehen beste elkarlan batzutan bebai, adibidez gutarraken Josu Zabalaz edo geure ikuspegik bebai. Baina hor berretxi dut ni behintzet, hori ez, honekin antzerki munduko jente honeaz, eta Simon Fuchs izendamen gu eta gainerakuek zuzentzen ibiliana, eta ze argi euken tematiki, evidentemente, politiko esala, ikertu inbizala gertakari historikuek, gehi horren irakurketa politikuek eta filosofikuek eta abarrak, baina beti be jakinik antzerki bat egiten zu izela, eta antzerki zen moldietan enbidala, eta antzerki zen funtzioa hori dela. Bestela farsa bat izango litzeke, esan gurete, azkenin horretan zabiz, ez bertzotan behori pastan jaku, ez? Zure funtzio estan beste baten sartzen zarenien, mozorrotute zabiz beste zozertan, ez? Horrek ez deukentzen, hor bere politikotasune edo alderantziz areagotu egiten deu, horrek, ez? Nik hori adibidez egize da, antzerkiko jente honaz eta biharra indunien konturatzen zara, bihar badalako tradizio literatura bat edo ikerketa bat luziautide kontradizio bat dalako alako gauza konpleju barik esaten da bizela. Gure munduen horretaz berretan duen bakotxien politika esaten da nien alderdi ulertzen da eta horre gauzak ez. Horrez, orduen, adibidez, nik uste dut bizokor oso gustora sentidu garela, ez da? Eta, ikasketa prozesu bat izatetik aparte, zozelan, zu intuizio zeitzen basabizen hainbat gauzari emotetzela soporte teoriko-praktiko bat, ez? Erreparo barik edo, ez? Simun eta hau jentio bat ez igual iparraldeko da, beste kultura politiko batetik datoz. Ez deukentzen hanbe bai jentie hemengo moduen, danetari deuela, naskagarriz eta jatorra eta bana, baina igual kulturiekiko bateko beste tolerantzi politiko bat hemen egon ez dana. Eta bai, gero nik uste Igor, gure da diebe badala, gure zein gure, hogeta piko urti diebe bai bertzotan, gurie, gure herrizen pasaudien gauza guztionek, baina bai, nik konstientenaz gure funtzioe adibidez sekuleko politikoena dala, presentzize bera, eta niri beste dana sarati egiteate, kexas edo marmarka edo dabilan jente hori hau garrela besti garrela, etorri. Bueno, eta sortzi politikea. Jakine dana politikea, hori... Esango dut oso serizu ipintzen gabizelako, de repente. Ez que hau serizu da, gaben dios. Ez palitzake serizu da... Serizu tonuen, humori ebe serizu da, ez? Bai, hori izan da, bie. Oso serizu da, karo baietz. Oso serizu da moduen zuri komune konpontzetzun iturginen bierraz. Etxartu egiten badeu, kakagain izka ato. Azken ipinetzu horretxien metafora bat zure munduena, brutala, ez? Esaten, ofizizue serizue da. Beste gauza bada, ofizizio horren tresnakin egiten duzune, gure ofizizio serizue da. Beste hainbat ofizizio serizue die moduen. Pastan dana, hamen badoela jente bat ustez serizue dana, erabakiten duela zer dan serizue eta zerrez. Eta gu zer gara, titiritero kuadrilla bat, eta ez da izer. Eta ez da kasualidadie, ez zu, ez ni, ez beste batzuk, ez gara egon, lehen aipatu duzun, 2006 gauza garbi izan da, mokordo horretan, apurrek banatzen ziren hilaran, zera ez, gure proiektu aurkezten, eta hori da. Nik uste gure zintzotasune horraino heldu leikela. Eta zeuk zeure gauzak eitie, eta beste dana, gero etorriko da, eta euskitzek esango dugu puntuan gure deuena, baina hemen batzuk jaten dabi eta jandabi bitzaputa guztizen jandabien lekutik, eta beste batzuk jaten du, eta segetzen gara gure babatxuetaten beste leku batetik. Eta gauzako lan die. Eta zuk ez daki, baina galderi dela zarriten esaten duzule nosarte ez da, oinarte pertzolari xete hori adibidez, konsidereu da
hil arteko, ez? Bat bertzolari da, osasunek izten ez dutzen arte, ez? Tradizionalki holan izen da gure ofizizu, ez? Hau hasierara buelteti da, hasi gara zu etzarela joango ingoen txapelketara, nik be galdera hori ditzen nire burueri. Txapelketara honetara joen edo ez da egunen baten amaituko di txapelketa, baina galdera horrekin batera niri etorteteia galdera handiz haue, noz arte. Bertotan, eta oin momentuen ez dagoet erantzunik, da oindekoan erantzun hemendik 10 urtera dekoan ez da izango, baina benetan gatsa iteate irudikatzen nire burue eta egipa, 50 urtetik gora bertotan. Azteko gu oso gaztetxo hasi ginen, gure ustote atrebidunik elezate, baina nire motorra bai beti izen da ez, gehize hau edo autoexigentzi edo bai bertzo mailan, bai lehen esan duen, bertzuen ofizizuen ulertzen mailan, zertarako egiten du, zer da gentiek, ez gentik eskatzen dagoena, gentieri zer remototzet honen bidez, eta ideei, eta zera guzti horri ez da, eta gero gainera pentsean dut baite, badauela, aparte norbere burueri, ze autoexigentzi ipintzotzon, badauela bai prozeso natural bat, atrebiduko nintzeke inkluso biologiko esatera, baina bueno, oin arte indodazen, baina indodazen gauzak beti izen die motivazio batekin, ez? Sekula ez da izen niretzat oin arte motivazio neikue bertzotan ibiltie, ez dakit, igual 50 urtea zizengoa, ez dakit, baina galdera hori nik badekote nire buruganien eta ez dut gaur erantzungo. Hor geratuko da orduen edo itxingo duen, Euskal Herri zentzat. Itxingo duen edo itxingo haituen. Bueno, total, enroietan gabizela eta dudi hor geratuko dela. Joaningo garen egotengo haituen, baina bitartien zerrengo. Bote bat hartuko, ez? Bai, ez da, zer esatxu bat.